batzuk ez dute bukatu, Nik uste daukagun denbora laburran, komeni zaigun hau batetik enfokatzea zen lan egin dugun, ez preokupatu ikusten duzue gu jasoko dugu paperean idatzitako guztia, eta hurrengo saiorako drivera eramango dugu, denok eukitzeko denen lana, bale? Baina bitartean bai komeni dela, talde bakoitzak, bostalde gaude, bostatal, ze hausnarketa egin dezuten edo partekatzea, eta zalantzak edo balen baituzue hemen daude orkenetan erea eta gu, aldugunean edo laguntzeko. Ados? Beraz, pasako dizuet mikrofono bat, bide dauzkagu, baina hobeto entzuteko nanak eta garabaketa den alde. Lehenengo taldea, lehenengo atala zein lan dut?